Egunon, denoi, mila esker etortzeagatik, eta barkatu atzerapena. Bueno, benetan pozgarria da, literaturaren bueltan elkartzea, eta are gehiago euskarazko lan berri baten aurkezpena partekatzea. Eskerrak baita ere, Donostiako Udal liburutegiari, espazio hau guzteagatikan eta ekitaldi hau posible egiteagatik. Gaur aurkezpen dugun liburua, Zirtakzu izena du, Zirtakzuk bat, hasieran bazen hitza. Eta haren egilea Maite López Laseras dugu. Maite, Azkoitian jaio zen, 1985ean, idazlea, poeta eta itzultzailea da. Filologia klasikoa ikasi zuen, literatura arloan poesia sortzen du batez ere, baina ipuinak ere idazten ditu, eta testu klasikoak euskaratzen ditu grekeratik eta latinetik. Barakatu dugu. Iritzi artikuluak idazten ditu, Azkoitiako Guk aldizkarian eta Elinberri aldizkari digitalean. Poema liburuak ere erreseinatzen ditu, Poesia Leku webgunean, eta epeletan irakurle taldea zuzendu du hainbat urtez. Azkoitian, ezta? Elgoibarren. Hainbat ipuin lehiaketa irabazteaz gain, Euskadi literatura sarietarako hautagaia izan zen, Safo, Poesia guztia liburuarekin, itzulpenaren kategorian, eta Amatu liburuarekin, etxe honetan argitaratua, euskarazko saiakera modalitatean ere finalista izan zen. Berea da Pienso luego escribo, gaztelaniazko poema bilduma, eta euskarara ekarri ditu Ibilbidea egeria, Poeta Andreak eta Georgios Seferis. Gaur aurkezten duguna, Zirtakzu, eleberri historikoa da, eta trilogia baten lehen atala da. Egiazko pertsonaia bat du ardatz, egeria, Mendebaldeko lehen emakume bidaiari eta idazletzat jotzen dena. Baina liburua ez da soilik, bidaia baten kontakizuna, badu bestearen nagusi bat ere, zentsurarena. Dokumentazio lan sakonaren emaitza da, baina aldi berean irakurterraza eta atsegina, adina askotarako egokia. Beraz, gaur gaitz hauek, sarrera moduan hartuta, hitza emango diogu, Aritz Galarraga editoreari, eta ondoren egileak hitz egingo du. Eta bere lanaren nondik norakoak partekatuko ditu lehen pertsonan. Egunon, Aritz. Egunon. Egunon guztioi. Espero dut ondo entzutea, bestela mesedez, ezaidazue eta hiru zer. Egunon beraz, Javier, ni esker zure sarrera hitzoiengatik, egia esan nik aipatu nahi dituen gauza bat jada aurreratu dituzu, beraz, nik hain aurreratu ere. Saiatuko naiz bizpahiru gauzatxo esaten editore gisa, azken batean Maite ez zutela etorri gara gaur, eta bera protagonista eta bere ahotsetan eguna. Baina tira, besterik ez bada, Bierrek egiteko bidetik, sakondu bizpahiru ideia nagusitan. Maite bera orkesteaz gain izan zagun gaur aurkezten dugu liburua eta liburuak dakarren sortu. Beraz, Maite Oierrek sarrera egin dio, baina nik nabarmendu nahiko nuke ez, gaztea izan arren, Oierrek aipatu du jaiotza urtea, beraz ez du errepikatuko, baina baduela ibilbide bat, euskarazko letretan, euskal literatura. Eta ondo aipatu bezala, nik bi fazeta nabarmenduko nizkioke, batetik, esan ezagun sortzailearena, eta bestetik, Oierrek ondo esan bezala, itzultzailearen, eta sortzaile bezala, batez ere, agian, poeta bezala nabarmendu da. Ez da landu duen genero bakarra, noski, beste genero batzuk ere landu ditu, baina agian nabarmendu, poeta bezala nabarmendu da.
Eta beste generoien artean, Oierrek ongi aipatu bezala, nik nabarmenduko nioke, bain justu, gurean, Alberdanian, 2022an, publikatu zuen Amatu liburura, ezta? Hau da, amatasunari buruzko kronika liburu bat zena, baina kronika liburu esan dezagun ez ohiko bat, berezia, eta ez batez ere amatasunaren ikuspuntu onbera erakusten ez zuena, baizik eta argiak eta itzalak erakusten zituena, beraz, oso liburu gomendagarria dela esango nuke, justu, gai beti, modan dagoen gai hori, beste modu batera erakusten zuelako eta beste modu batera hitz egiten zuelako, guztiok zuzenki edo zeharka, ezagutzen dugun gai hori buruz, Beraz, autore bezala hori poeta, baina gero ere beste genero batzuk modu nabarmengarrian landu dituen autorea, Eta gero itzultzaile bezala, Oierrek ere sarrera egin du eta aipatu du, Sarto bezalako poeta baten poesia guztia ekarri duela euskarara, meritu handia duen lana inondik ere, eta gero zabalago, beste hainbat emakumezko poeta, tradizioa ikustu greko-latindarrekoak, Eta Oierrek ere aipatu du, gaurko liburu aurkezpenarekin harreman zuzena daukan beste itzulpen bat, eta da ibilbidea izenekoa, eta da Egeria idazle eta bidaiariak bere garaian idatzi zuena eta nolabait gaurko aurkezpenarekin zuzenean harremana duen, Baina, hori, esan duen lehenik eta behin hori maiteren ekarpena, Euskal Letretan, itzultzaile bezala eta idazle bezala, honezkero ja importantea izaten hasi dena, Eta, gaur aurkezten dugun liburarekin zuzenean sartzeko, Zirtaksu izeneko liburu honekin, eleberri historikoa da, egiazko pertsonaia bat protagonista duena, justu hori Egeri, Mendebaldeko lehen emakume, zan dezagun bidaiaria eta idazlea, Eta Maitek idazle bezala egin duena, izan da, pixka bat guregana iritsi diren testu horietatik nolabait abiatuta edo, pixka bat saiatu da berrosatzen justu laugarren mendean, emakume horrek egin zuen bidaia luze hori. Bidaia luzea, benetan luzea, egian gaur egunerako ohituta gauden honetan, munduaren beste puntara, ordu batzuetan iristen, ez aiguain besterako irudituko, baina pentsatu laugarren mendean, jatorri edo jaioterri zuen Galaeziatik, gaur egungo Galiziatik nolabait, lur santuraino, gaur egungo Israel-Palestina dauden leku horretaraino, egindako bidaia bat, pentsa ezakezue, zer nolako abentura izan ziteko, Are gehiago, segurazki, emakume bat protagonista izan da, Orduan, Maitek egiten duena da, pixka bat, bidaia hori berridatzi, esan dezagun elementu historiko egiazko batzuetatik abiatuta, baina noski, idazlearen sorkuntza lan importante bat ere gehituta, hau da, utxuneak osatzeko, esan dezagun falta zaizkigun gauzak esplikatzeko, idazlearen subjektibitatea ere bertan islatuta egoteko, azken batean, iritsi zaiguna gauza mugatu bada, eta hori novela batean berri idazteko, zer dezagun, gaur egungo idazle baten imaginazio eta talentu guztia jarri behar izan du Maitek. Orduan, testuinguru berezi hori, testuinguru nahasi hori historikoa, Erromatar inperioaren gainbera eta nolabait kristautasunaren hasiera, elkartzen diren garai benetan interesante eta segurazki ez oso ezagun guretzat ezain ezagun horretan, Eta gero, nolabait lehen kontakizun plano horri edo, bigarren bat gehitu dio Maitek, eta horrek are interesanteagoa egiten duen edo ustean liburuaren irakurketa, eta beste garai bat historiko batera doa, pixka bat aurrera erdi arroraren zuzen. Eta orduan bigarren elementu hori tartekatuko du lehenengoarekin, eta izango da, halaber, bidaiarekin batera, liburu
liburuaren bigarren funtsa esan dezagun, edo bigarren motivazioa, eta gai zentral bat duena, eta gai oso, historikoa, historian importantzia izan duena, baina baita ere oso aktuala, eta da zentsura esan dezagun, Azken batean, nolabait erreproduzitzen duelako, erdiaroko kopista batzuen zeregina, lana, eta bizimodua ere bai, eta kopista horiek nola egiten duten, nola egiten dioten aurre, hain justu egeriaren, lan horren kopiatzea. Hau da, ze zati kopiatu, zerrez, zergatik zati batzuk bai, beste batzuk izten dituzten kanpoan, Eta nolabait ere horrek esplikatzen dugu, gure gana, iritsi den testigantza horren zergatia edo nolakotasuna, Beraz, bi plano narratibo horiek izan dezagun, oso modu interesgarrian nahazten direla kontakizunen, Eta gero ere, Oierrek aurreratu bezala, lehen pertsonan dago idatzen, Hau da, egeriak berak, protagonistak berak bere ahotik hitz egingo balu bezala eta kontatuko balu bezala bidalia, Beraz, horri idazleak ere esfortzu bat egin du, protagonistaren larruan nolabait txartzeko, eta justu irakurleok ere, lehen persona hori, edo lehen persona horren bitartez, ezagutuko dugu, historia guztia, Hori zirtakzu bat gaur aurkezten dugun liburuari buruz esan beharreko gauza basikoa, Eta beste gauza bat da, Oierrek ere aurreratu duena, hain justu, gaurko liburua zirtakzu bat dela, Hau da, zirtakzu bat, eta gainera badu azpititulu bat, Hasieran bazen hitzen. Horrek esan nahi du, bai, trilogia baten lehen alearen aurrean gaudela. Hau da, gaur aurkezten dugun liburu edo liburuki honen ondoren beste bi liburu aurkeztuko ditugula Maitek, nolabait, gaurko historia hau zabaltzen eta osatzen duten bi liburuak, Noski, gaurko liburua autonomoki irakurri daiteke, zen nahi dute bere hasiera eta bukaera dauzka, bukaera irekia, hori bai, horiak jarraitu egingo duelako, aurrera. Baina tira, liburu autonomo bezala irakurri daiteke atsegin handiz, eta tira, liburu hau bakarrik irakurri nahi duenak, bikain primeran egingo du, baina historio osoa, esan dezagun ezagutu eta irakurri nahi duenak, trilogia osoa ere izango du bere eskura, hemendik, ez dakit zenbat hilabetetara, baina hilabete batzuetara. Ez da gaur lehenengo galean, hemendik hilabete gutxi batzuetara bigarrena, eta hirugarren ale bat ere aurkeztuko dugu, hemendik ez denbora askora, Nik uste hirurak irakurtzeak merezi duela historia bere osotasunean ezagutzeko, Eta trilogia bat da, eta gaina trilogia esan dezagun mardur bat. Gaur aurkeztu dugun lehen ale honek, guztira 230 orrialde baldin baditu, liburukiek osatuko dute 1000 orrialdetik gorako lan esan dezagun itzel bat, lan izugarri bat, egia esan, meritu handia daukala uste dut, Maite López Laserasek, eta zoriondu nahi nuke egin duen lan errandoiagatik. Azkenean, gara historiko ez ezagun bati buruz ari gara, novela historiko batez, errealitateari fidel izan nahi zaion literatur lan batez, eta horrek eskatzen du dokumentazio lan itzel bat, iturrietara jotzea, garaiaren ezagutza handia izatea, hau da, iritsi testuei fidel izatea eta hortatik abiatuta, irudimenaren laguntzarekin, saitulako mosaiko bat eta fresko bat oskatzea, Maitek egin duen bezala, Eta gainera, hori guzti hori zen, informazio hori guztian, modu atsegin eta jakingarri batean, ematea irakurriak, Nire ustez, neurri egokian, gehiegikerietan erori gabe, eta debaldeko erakustaldirik egin gabe, kontrara, irakurleari, eleberri esan dezagun,
gozagarri bat emanez, irakurgarri bat emanez, eta bai, Oierrek esan bezala, nik uste adin guztietarako eleberri bat dela, edo eleberri zail bat dela, ze azkenean, ikari oso egokia iruditzen zait, liburu hau, irakurtzen azten ari den irakurle heldu horrentzat, nera bezaroan, institutu batean ari ez nuke primerak ikusiko nuke liburu hau, adibidez historia irakasgaian, baina ez bakarrik, esan dute, hortik abiatuta, 100 urteko irakurleenganaino iristen den irakurketa bat dela esan dute, beraz, adin guztietarako eta oso egokia hori. Garai historiko ez bereziki ezagun bat ezagutzeko, hobeto, hau da, emakumearen ikuspuntutik gainera ezagutzeko. Eta tira, elementu guztiak interesgarri zaizkion irakurleak, nik uste gozatu ederrartuko duela Maiteren liburu hau eta liburu hauek irakurrik, ez? Eta nik uste sarrera labur honekin, tira, eta Maite entzutera etorri gardenez, Maite zuri usten dizutitza eta ea zer diozun, zer interesgarri diozun, hartu duzun lan itzele honekin. Kaixo, egunon eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Eskerrik asko baita ere Oierri eta Aritzi zuen hitzengatik. Batez ere Aritzi, gaztea naizelako esateagatik. Eta egin duzuen sarrera ederragatik, ez dakit ze gehiago gehi dezakedan, ze nahiko ondo zukutu duzue liburua, eta oso sarrera egokia egin duzue, biok ala biok. Baina, saiatuko naiz zerbait eleberriaren nondik norakoak edo azaltzen. Tira, Zirtaxu da nire 7. liburua, izango litzateke, argitaratu dudana, eta lehenengo eleberria. Hain justu ere, eleberri historikoa eta trilogia bat, trilogiaren lehen atala, eta dauka hasieran bazen hitza Azpi izenburua. Nondik atera nuen nik Zirtaxu idazteko ideia, ez? Demagun, Zirta izan zela egeriaren itzulpena. Hau da, 2023an itzuli nuen latinetik euskarara, argitaratu nuen, egeriak idatzetako itinerarium edo ibilbidea. Eta testura izan zen niretzako oso adierazgarria, ze heldu zaiguna bakarrik izan da zati labur bat, olakotan beti gertatzen den bezala, ez? Jakin badakigu ia ziurtasun osoz egeriak 4. mendean egin zuela sekulako bidaia. Galaeziatik Lur Santuraino, hau da 5.000 kilometro edo. Baina heldu zaiguna bakarrik da Lur Santuko atala, oso gutxi, eta Jerusalemgo liturgia, eta hau da, zatirik kristauena edo esango genuke, ez? Orduan, hor piztu zitzaidan niri Zirta, ez? Eta hortik sua izan nintzateke adibidez eleberria. Hau da, nik berrera ikidut, ustez egeriak egin zuen ibilbide osoa. Galaeziatik irten eta Lur Santuraino, eta gero handik ere, Egiptora egin zituen bidaiak, eta barrez hori guztia berrera ikidut. Orduan da, Goman Fleb edo euskaraz izango litzateke ibai eleberri bat edo, ez? Abenturazkoa edo esan daitekena, baina tartekatu dut, aritzeko ondo esan bezala, zentsuraren atala. Hau da, zergatik heldu zaigu gure gana bakarrik zati hori halako bidaia luzea egin bazuen. Gainera, berak idatzi zuen lehenengo pertsonan, berak ikusitako gauzei buruzko testigantza, ez? Testigantza zuzena, eta idatzi ziren Aberrian, Galaezian geratu ziren bere lagunei, idatzitako eskutitzak. Orduan, estilo hori mantendu dut, eta eleberria bera ere horrela dago idatzita, gutun baten gisa, eta Aberriko bere lagunei, ez? Zuzentzen zaie. Orduan hori mantendu dut. Eta hori izan da, nire asmoa, ez? Berrera ikitzea, galdu zaigun hori guztia, eta isilarazi dituzten
hitz hoiei ahotsa ematea, batez ere emakume honi. Ez da, halako bidaia luzea gaina emakume izan da, horre dakartzan arrisku eta ardura, kezka eta ausardia hoi guztiak, ez, nahi izan ditut plazaratu. Eta, laugarren mendea izan zen oso mende, esanguratsua, ze justu mendebaldeko erromatar imperioaren gainbehera orduantxe gertatu zen, eta kristautasuna erlijio ofizial bezala ezarri zen garaia izan zen, ez? Orduan hor, uztartzen dira baita ere paganismoaren eta kristautasunaren arteko tirabirak, kezkak, zalantzak, eta sinesmen desberdinak agertuko dira. Orduan, lehenengo atal honetan, hasieran bazen hitza, agertuko dira Hispania eta Galia. Eta tokian tokiko ohiturak, sinesmenak, jainkoak, jainkosak, eta abar. Eta jarri nahi izan diot, azpi izenburua, gero, bigarrenaren eta hirugarrenaren liburutatik bereizteko, eta hartu dut Joanen Evangelioaren lehen kapituloko lehen bertxeta, ez, in principio erat verbum, eta orduan nahi izan dut hasiera markatu, delako trilogiaren hasiera, eta baita ere kristautasunarekin harreman zuzena daukalako, eta hor agertuko dira egeriaren kezkak. Ze historiak tratatu du Virginia bezala, moja bezala, baina ez dakigu ala zen ala ez. Orduan hori ere islatuko da. Eta esan bezala, zentsuraren atala tartekatuko da, hau da kapitulo bat izango da egeriaren ibilbidea, hurrengoa zentsura, hurrengoa ibilbidea, horrela. Eta zentsuraren kapituluei jarri diet izenburua, latinez. Zergatik, iruditzen zaidan oso garrantzitsua monje eta moja kopisten monasterioetako bizimoduak eta azaleratzea, nola bizi ziren garai hartako monjeak eta garai desberdinak izango dira eta monasterio desberdinak, toki diferentetakoak. Eta hori genero desberdinak ere, gizonak, emakumeak eta abar. Eta orduan horrek eskatu dit dokumentazio lan ikaragarria, baina osagarriak direlako fikzioa eta eleberria. Hau da, fikzioak eman dit askatasun handiagoa, itzulpenak ez bezala, itzulpena da literala, eta honek eman dit, irudimen gehiago erabili dut, baina adibidez, toki bakoitzean, ze txampon erabiltzen zen, nola janzten ziren, ze usain zeuden, zertan sinesten zuten, eta abar. Edo itxasontziz egiten duenean bidaia, Greziatik adibidez, edo Italiatik Greziara, edo Greziatik Asia Txikira, nola bidaiatzen zen garai hartan itxasontziz, ezta? Lako hainbat gauza. Orduan, esaten da latinez verba volant, scripta manent, hitzek egan egiten dute, eta idatzitako hitzek iraun egiten dute, baina kasuntan ikusi dugunez ez da horrela izan. Orduan horri ere emana izan dio talako buelta bat edo. Inork, bai. Zerbait galdetzeko bestela jarraituko dut, Norbete galerarik egin nahi badu, segi bestela, baina nahi duzuenean egiten eta entzungo zaitugu. Segiko dut? Bai. Orduan, aritzeko komentatu baita ere ze irakurle mota, gazteentzako ere egokia izan daitekela, nik ere ala uste dut, ze iruditzen zait, gaur egun gazteak daude oso ohituta edo bidaiatzera, eta hau bada bidaia liburu bat, bere baitan, eta erakusten digu, ezagutzen ez ditugun tokiak, ezagutaraztera eraman dezake, eta baita ere, emakume batek bakarrik bidaiatzeak zer esan nahi zuen orduan, eta zer esan nahi duen baita ere gaur egun. Naiz eta iruditu seguruagoa dela, baina agian kezka batzuk eta arrisku batzuk izan daitezke berberak. Orduan, gustatuko litzaidake irakurleak izatea aberrian geratu ziren emakume haiek, beraiei zuzendutako obra bat izatea, eta batez ere gazteak pentsaraztea edo hausnarketa bat egitera, bultzatzea, segurutzat ezerrez jotzeko. Gustatuko litzaidake
hori, behintzat pentsaraztea, zergatik heldu zaigun historia, heldu zaigun bezala, zergatik daude hutsuneak, ez? Zentsoreek egiten zuten, beraiek kopiatzen zituzten testuak, ez baitzegoen imprentarik, eta orduan eskuz kopiatzen ziren eta erabakitzen zuten zer kopiatu eta zer ez. Horrez gainera, gero badaude beste faktore batzuk, testu transmisioa suntsitzen dutenak edo, ezetasuna edo zomorroak, edo beste hainbat faktore. Edo bidaian bertan, monasterio batetik bestera eramaten denean kodex bat edo liburu bat, galtzen da edo, auskalo. Hori guztia ere agertuko da. Eta ez gehiago... Badut galdera bat, baina, gustatuko litzaidak inork galderarik balu, enda bizi. Igual, azpimarratu nahi nuke badela, ezoikoa, ez? Igual, euskal literaturan garai bat, guretzako ezoikoa dena, ez dagolako oso dokumentatua, da 4. mendea, eta ez da Euskal Herrian, da Euskal Herritik kanpora, naiz eta Euskal Herritik ere pasako den, eta hor agertuko diren bertako sinesmen batzuk eta hizkuntza eta baina hori irakurleak aurkituko duena izango da zeozer ezoikoa. Eta gainera protagonista emakumea izan da, ze eleberri historikoetan ez da izaten, ez da ere ohikoena eta benetako pertsonaia batean oinarritua. Orduan... Ni galdetuko nizuke egeriari galdera bat egiteko aukera bazen, no? Ea zer galdetuko zinioken? Gauza asko galdetuko nizkioke, ez da galdera erraza. Baina batez ere galdetuko nioke, agian, eta horren eman dezake igual, nire egorako zea, baina ez, orain azalduko dut. Galdetuko nioke zer iruditu zaion eleberria. Eta ez... bere iritzi, besterik gabekoa, baizik eta nire liburua idazteko helburuetako bat izan delako bere figura edo bere pertsonaiaren ahots hori azaleratzea eta ohoratzea nolabait esateko, ez? Orduan, ohore eman aldiodan jakin nahiko nuke. Seguru baietz, ez da, Aritz? Aritzek badu galerarik edo? Seguru baietz, eta gainera, ez dakit nik, oso pozik egoteko modukoa da, bintzat, ez dakit egeriak berak zer esango duke, baina tira, guk irakurle bezala, egia esan eskertu behar diogu Maiteri. Egin duen lana, ze azken batean, eta galdera moduan nahi gauzu planteatuko dizut Maite, baina ez dakit nik nola egin duzun, ez? Nola aurkitu duzun oreka hori, ez ikustu dokumentazio lan zen eta iaia jakintza eruditu horren, eta gero liburu aldi berean, antzegingarri, irakurgarri, divertigarri, baten artean, zaila behar du, azken batean zuk garaiari buruz eta tradizio horri buruz asko dakizu, eta liburuan ikusten da, baina ikusten da era berean, ez duzula egin erakusteko, benetan liburuak hori eskatu eta hori eskertzen duelako, daudela hor, referentzia historiko horiek guztiak, ez? Hau da, novela historiko bat da, bai, noski, baina gero zuk ere aipatu bezala, zure aurkezpen hitzetan, abentura, liburu klasiko bat bezala ere irakurri ditek, ez? Hau da, protagonistari gauzak gertatzen zizkio bidaian zehar, gainditu beharreko zailtasunak, bidean izandako enkontru atseginak eta desatseginak, ezagutuko du amodioa, baina ezagutuko du beldurra ere, eta arriskua, eta beraz, ez dakit oreka hori, esfortzu handi egin bat izan duzun oreka hori lortzeko ere, edo bestela atera zaizun modu natural batean, eta historiak ala eskatzen zuelako azken batean. Horrek posten naiz oreka hori lortu baldin badut. Hasieratik neukan buruan nolakoa izango zen eleberria. Banekien luzea izango zela, asko zegoelako kontatzeko, eta banekien zer nahi nuen kontatu, eta ondo nahi nuen kontatu, ez? Ez azkar batean eta pasaizoan, baizik eta
behartzuen denbora eskainiz, eta behartzituen orrialdeak. Eta beti, idazterako orduan, beti izan dut buruan, gaur egungo irakurle bati edo irakurleei, zuzendurik dagoela eleberria, eta hori ez dut ahaztu inoiz, ez da paragrafo batean ere. Horregatik, saiatu naiz gertutasun hori ematen, eta atsegingarria izaten, eta batez ere ulergarria izan dadin, ez? Ze garaia oso urrunekoa da, eta hala zaigu gainera, ez da oso ezaguna, eta behar izan dudanetan gehitu ditut oinoarrak, azalpenak pixkat kokatzeko edo testu ingurua hobeto ulertzeko, baina ez dut nahi izan ez da ere oinoarrez josi, ez? Nahi izan du gehiago literarioa izatea, eta saiatu naiz irakurterraza izaten. Eta nik galdetuko dizut azkenik, spoiler handirik egin gabe, zer etorriko den, edo baduzun zerbait aurreratzerik, edo bigarren lanean, noski. Nik uste eleberria trilogia izan arren, hau bera bakarrik irakur daitekela, autonomoa izan daiteke, baina bai izenburua ulertzeko eta bai Egeriaren ibilbide osoa ondo ulertzeko hirurak irakurri behar direla, ez? Ze hor suak ere badauka bere nortasuna edo bere eragina. Eta orduan, etorriko direnetan, izango da jarraipen bat, ibilbidearena, ez? Hori, falta zaizkigu Italia, Grezia, Asia Txikia, Jerusalem eta Egipto adibidez, hori guztia etorriko da, eta sentsoreak ere joango dira, mendez mende, aurrerago joaten eta gertuagokoak izaten, ez? Baita ere imprenta ere iritsiko da, eta hori, baina, aurkituko duena irakurleak hurrengo obretan izango da, hemen bezala, pertsonaia ezoiko bat, toki ezoiko batean zehar, bidaiatzen ari dena, eta han abentura asko, eta toki bakoitzean abentura desberdinak, gehienak egiazko gertakizunetan oinarrituak. Baina gero noski nik neuke moldatuak edo fikzionatuak, baina denak dira, ez ditut nik asmatu ezerezetik. Orduan baditu aipu historiko ugari. Eta hori, abentura asko, eta amodioa, beldurra, eta denetarik pixka bat. Oso ondo. Beste galderarik ez bada. Amaitutzat emango dugu, Aritz, aurkezpena, Maite. Eta nika ematzen dut jendea, bidaia bat egin nahi badu, ez bakarrik bidaia bat denboran zehar, ez laugarren mendera, baizik eta fizikoki iaia, protagonistaren ondoan kasik, bidaia egitera, Maitera liburuan sardadila irakur dezala, eta benetan gozatu hartuko duela, zalantzaren. Oso ondo, mila esker denoi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko.